Oso ondo, Ainhoa! Begitu, hau dira txikiak eta ez dakite ondo. Beraz, azaldu beharko diegu, beraien jakiteko zagauden ospatzen. Euskararen eguna. Eta zer da euskara? Gure zer? Gure... hizkuntza. Gure hizkuntza. Eta gure, zer gehiago? Gure... altxorra. Gure altxorra. Ondo gorde behar dugun zer? Altxorra, bai edo ez? Eta horretarako zer egin behar dugu? Eta egiko duzue? Hemen ikastolan bai, baina egiko duzue kalean? Ondo. Txikiek ulertu duzue? Bai, ze gaude espatzen. Euskararen eguna, ezak. Euskararen eguna.
Konprometitzen naiz patioetan euskaraz hitz egitea. Konprometitzen naiz klasean euskaraz hitz egitea. Konprometitzen naiz lagunekin euskaraz hitz egitea. Konprometitzen naiz nire familiarekin euskaraz hitz egitea. Zin egitea du euskara aurrera eramatea. Konprometitzen naiz eta konprometitzen gara euskara lantzea, asko ikastea materia guztietan, beti egiten lanak eta etxerako lana, beti euskara hitz egin, baina lenguan izan ezik. Artean eta gure artean. Konprometitzen gara euskara eskatzen. Konprometitzen direla euskara ez galtzen. Zin egiten dugu euskara hitz egitea, klasean ondo portatzea eta lagunei laguntzea. Euskal Herriaz poza dezakar, zerbaitik ez orduan hementara zabaldu, gaurtik aurrera ipulinaren kolorea gure bizitzen estukiko dugu Euskal Herrian maitea zara baikago. Gure klasean euskararen erabilera bultzatuko dugu. Euskara galtzeko zorian dagoenez, pentsatzen dugu garrantzitsua dela hizkuntza eta euskal kultura mantentzea. Nola lortuko dugu, bultzatuko dugu gure euskaldunen artean euskaraz hitz egiten pentsatzen dugulako garrantzitsua dela. Nire konpromisua euskaraz hitz egitea da, euskaraz bizi nahi dugu pertsonengandik. Gure konpromisua gure artean errespetatzea eta euskaraz hitz egitea da. Hirugarren maila. Gure konpromisoa hartzen dut, ni konpromisoa hartzen dut, handeinoei euskaraz hitz egingo diegu eta honei euskaraz beti hitz egingo diegula. Norbaitek hitz egiten badigu euskaraz, guk euskaraz erantzungo diogu beti. Hirugarren maila gehiago ez? Ume txikiekin euskaraz hitz egingo dugula, konpromisoa hartuko dugu. Ikastetxean txikiei erakutsi behar diegu euskaraz hitz egiten dugula eta haiekin mintzatu eta erakutsi ere bai. Azkenik laugarren maila.
Konpromiso hartzen dugu klase orduetan euskaraz hitz egingo dugula. Iván, sales tú. Hemos dicho yo no he dicho nada. Yo no, llevas tú todo el rato. Es una dictadura, esto es una democracia. ¿Qué sale? Joseba. Konpromiso hartzen dugu, merkatu txikian umeekin. Euskaraz hitz egitea. Una, dos, tres. Ahora que no va. Konpromiso hartzen dugu gure artean euskaraz hitz egingo dugula. Konpromiso hartzen dugu klasean irakasleekin euskaraz hitz egitea. Konprometitzen gara, konpromiso irakasleekin euskaraz hitz egitea. Se ha dicho a la cosa. Ay. Yo no sé, es que tú soy sería leela. Hay dos, se ha dicho va. Venga, así te también te gustaría. ¿Qué es eso? Egunero txoritxoak abesten ziren, zerantzezko mendizalei, eta hauek janaria ematen zioten. Txoritxo txikitxoa zen, egun luzeak zeuzkan kolore marroizkoa. Egun batean mendizale batek txoritxoari euskaraz hitz egin zion, eta txoritxoak izion ezer esan. Horren urteetan mendizale ura egunero zerantzen mendira txoritxoarekin euskaraz hitz egitera igo egiten zen. Azkenean txoritxoak euskaraz erantzun zion, mendizale oso egin zen eta ez zen berriro. Txoritxoa Euskal Herri osotik bidaiatu zen, euskara mota guztiak ikasteko eta orain Sanfermin ikastetxean dagoela esaten dute. Ikasleok euskaraz hitz egiten dugula. Gure artean euskaraz hitz egiteko konpromiso hartzen dugu bai klasean, bai patioan euskaraz hitz egiteko. Gero bidero egin dugu, gau eta euskaldun eta mian kirikiri euskaraz ibili. Bai gure artean txikiekin eta batez ere nagusia hauekin euskaraz hitz egingo dugu. Bueno,
ere mintzatuko gara hauek kultura hori hartzeko. Konprometitzen gara ere ziziko ikasleek ume txikiei kuina kontatzera jaten.